Lara, bai, Irian, bai, ez, aratazukari zerbait kontenatiko gara bitartean, Vale, venga, quédate. Eta hando ni berriz, beti etxala, obrarkoak. Bueno, Pancho, beste lan gero. Es email, es Facebook, es Twenty, es Tasman. Bueno, Robert, me va a poner a pagar algo. Venga. Igual da para cambiar, ya que actuazio da pizka bat, igual de ensaio. Orokor bat, igual deneko de basiratik bukaera arte, mantxo. Eta, zue bilak, txintxo bilik, Vale? Venga. Igual, makila hundi hartzi. Errepikatuko dugu horreneko zatia bi aldiz eta gero bestea, dan bezala, bale? Gero eta toki gutxi izatero. Azten gara? Ba, bi, eta gero.
hauen saio bat izateko nik uste. Bueno, zuek zer jotzen dezuteke bakatzaldean, epoiteik daie, ezta? A ver, ahora nos baten dugu jotzeko garaini. Venga. Ikusia dezu buruan ditikine. Horren ematen gure. Oizu, guztua. Horren aiek. Ea, gaur, dezu. Venga, por punta. Venga. Borxina ostea. Nik? Hombre, zein bestela. Ba, pito.
itxiki, adeitak. Honek hartu ditu, hiru eta maia lehen da bidanak, guztua. Bueno. Aizue, xeretako alguina edo ingo dugu. Pixka bat, Tui. Zuek mira izaten duzu. Venga, hala. Beti hasiera berdinik edo. Hiru baratatu, hiru.
hauek bezaldu bukatzen. Hala, adio! Nik izan guztik ez da bizkit, baina batu bai, Mati eta Ane eta Beñat eta, hau egin nahi ditxago ere. Bueno, urrenda da izan dugu? Itxoin, eske Mati ez zaio mikrofona jatea, no? Proba normal esako plana. Hola. Arki atxek. Ja, teke. Jo. Bueno. Gero atzaldeko seitan berinte batetema. Mira, eso. Guain arteatea bost urtekoak eta leheneko baiakoak ez? Guain bigarren atera gure. Baina, peskotu da. Dio. Ate kaldean da bala, senua. Ki? Presto ateate. Venga, va. Eso es cierto.
Aipatuko zuena, balsa. Vale. Tara, hau nik uste saio gabeak ere kantu hasiko izango da, gutxuri honekin, igual nik inakantiko gaitu, nahi hartu itek, txakra da dut. Igual betu ez, isun gano kantiko gaitu. Allez, comme ça, si elle doit rentrer, on va où rentre. Ibas para orrula ya kendu bet, ulute kontatu baino gero. Atensorioz ia valorioz ez dela. Bueno, pues tenga una actitud, ¿eh?
laugarren maila.
Bueno, erdira iritsi gea, eta hor musikariak ingo dugu abesti bat joko dugu. Baina abestia jo aurretik, ikuskizun aurrera, atera alizateko, bolondrez moduan horratzean, lan egiten duten guraso eta bazkidei eskeni nahiko genieke ikuskizun hau. Horrelako ekitaldi bat, antolatzea errisa dirudien arren, irakurtan nahi naiz, Hau goizea egita pepatuta. Eta, esaten dituenak. Horrelako ekitaldi bat antolatzea errisa dirudien arren, ez litzateke posible izango guzti horien lanik gabe. 200 umetik gora dabiltza hemen, hortzadura igoko dienak, eta zuek ikusi ezin dituzuen tokietan hemen zaitzetan, atzean, orgoiene bai, eta beraxo bai. Hor daude, 40 bat antolatzaile dauzko gutxi bera bera. Eta guzti hau ondo ateran izateko gainez, ez genuke izan lortuko. Beraz, ikuskizun hauei, berai izkeni nahikego genieke, eta txalo hauek ere bai.
orain ja, bosgarren mailakoak idaziko gara. Bizkaia du show-ak. Fenomenoak denak. Jesus.
Bueno, bosgarren mailako haukatute, eta horren, seigarrengoak. Hauek diko dituzte bi abesti. Bandako bat eta banako bat. Azkar egia omen goaz. La trastita eta egia, quieto! Ya, hau edia Telmo da hauek. Osa, figuras, Anedota daka tipu gana, horrekin daka matxoilua. Bialdu viajea Poloniara eta Europa eaman bezala plantxatuta berze bueltan. Un fenomeno. Danako gebitegia, Europa sartu, Andria, komaztia kontala sartu ibe, nahi bai, eta ondo txukun dolatuta. Etorteko gara dien dara puntaka, bale pasarteko. Honek ez, honek involuto. Eaman da egarri. Eginak kontuatu, nik iberdin egin etorri zanik. Hoi gure falio da, Benetan, baina autentikua, bai. Bueno, hasi gobea, bete da.
Bueno, artista hauek egin da gero, eozin arte. Bueno, guan ja heldu, DBH bat eta bikoak dira. Eta hauek ere beste bia beste ingo ditu. Venga. Ui! La cortapedos. Joder. Etxian bat izate dugu, tako honekin bi. Oain isiltasuna lanaren ahotza hobeto entzuteko. Urduri dago, baina lasai. Hau, esaio.
hau egin da gero, bat, zorionak lara, Aquí. Baina nagusia datoz. Nagusiak bi zatitan egingo dute, mota, gutxi gertute zaigu, Eta gero kontatu behitzet, sekreta. Hoi gero. Ez tezu egiten, baina hemen nahi da txikitzen, dauma eta dauma.
Bueno, eta azkenera iritsi gara, Jakin dezagun, Ozadura jo diala 200 ume. Ume eta heldu hauek. Oain igoko dianak, 1000 bezala. Hauek, umetuta, danak. Ikusiko dituzen, bat, Banko Sabadeleko seguruko jefe. Bestia, Eusko Jaurlaritzako, ez dakite, Lopezen zerbait. Gio zein gehiago, hor, bai, kutxa bankeko, presidente egin. Gio daukau, sueltaile bat, sueltaile. Hoi da, tekniko de seguridad, txofer, bombero eta piloto bat izatea. Hoi dana dantan ikusiko du. Egile San Kristo meritua dute. Ez dute sekulan egin. Ensaio batekin. Albari mapar gutxigin. Da txistularien gandik. Paga ezazten bagia, adiak kudau zen. Bueno, ikusi. Hala, zuetako.
Bueno, abestia eta bukatu. Dantza hau eta bukatu. Orain, galdera erantzuna egin beharko duzue. Hauek egingo dizue, berriro batzea bueltatuko beha, abesti honetan, eta hauek, aiba, umi erizai, joe! Es que tiene todos boletos. Bueno, iguala. Galdera erantzuna egin beharko duzute, Hauek galdera bat ingo dizue, kinu bat, eta zuek beste kinu hori erantzuna egin beharko duzute. Gauza bat, bakarrik falta zitzaidan, gauza bat falta, denak aitatu ditut, baina ez dizuet aitatu luebego jefia. Ez dizuet aitatu, zudur guztia. Danak aitatu dut eta, gero ez dela komisión. Eta neska, mutillo, sin mencionar, bakizue. Dana igual aia. Bueno, berriro bueltatzek, eta ea zuek erantzuten dezuten. Eta horrekin, esparrik alto eta horreko arte. Adio. Adio.